Bueno, gaur gauz, Imanol Gallego, Txomin Madina eta Grinch Muñoz. Gabon saliak gara. Jendo kilikili, ezin jot. Pasan gara, ize bateo bate kilikiliteko nun baiten ez? Bateo bate. Hola. Hola. Oh! Bueno, es que esa... La jurado. Bai. La jurado con sus chinchillas. Oso naturala dana, soinu teknikari batek ezabela ja, venga, nire bai, eta bera, pertigiak imagino eta pelotetan. Osea, olako gauzak oso rodaje... Pelotetan? Zein dutola. Bai. Yo Impact, Love Actually, Notting Hill. Bai, eta esanan, bueno, berriro. La vida loca. Eta... Julia Robertsek egin da aktriz mogan askoz papelobia, baina pelikulia da txarraua. The Substance, pelikulia beha da oso ona, baina Demi Moore egin dau, Demi Moore. Ez nagoa dos, baina bueno, inbio dela. Nago oso espiritual, ez da ikusten duzu moduan, los domingos, aro berria... New Era. New Age. Dierastur, da. Dierastur. Bai, hori da zukurosuna. Bat zuri dierastun jartzia. Baina... Ez hor. Bueno... Bai, Sergio Pablo sekin jako pelikula bada, bestiak beste... Itxoi, ez negarek esan, nik gaur ez dugu ese raportoko gabonen igual inxiliko eta nire ez dakiz raportien zabitzen bako itzian la alias. Bai. No la lio, más te quiero, más. Bueno. Beitu, gaur lehan komentau askoz geixau, Operación Triunfoko finala. Porque zu bakarrik ikusi duzu. Askoz geixau. Bale ya, nire askerengo podcasta da. Urun sortzailia... Ekarpenak da ditzaten. Bai. Baina... Bakitu zeinan horren historia, Jude Law kontau da bazte hontan. Kalbo? Esaten da bebere semi izan dala. Bai. Isa janebela, eski karo. Hori ez dut ikusi, Es que esto es ikusiko. Eta bera pestaia. Ambrosi es una de las personas más importantes de mi vida. De momento. Bueno, pues es que es verdad. Baina ez nire zuzan, de momento hori soberazeon. Bueno, da reala. De momento sí. De momento zuik nire laguna esate. Mendik urte azutara, bastakit. Ikusiko. Amarga eta Navidad. Programa hau oso ondo identifikau dauena. Bueno, gaur gauz, Imanol Gallego, Txomin Madina eta Grinch Muñoz. Gabon saliak gara? Ni ez. Argi eta garbi. Ega gustatzen gabonak, oporrak bai, baina gabonak ez. Nigo nartzo bai. Pensatzen dut pixkat kompromiso bat. Bueno, kompromiso bat da, eta ez naiz pape gabon salia. Ni gustora ikusiko loken nire burua Lindsay Lohan bezala, korret jantzitxa, ez dakit injoiar bat eruaten, ez dakit nora, eta edurra kanpuan ni bero, Bero, esatot, bero. Ez bero. Bero eta bero. Ez, bero, ez bero. Hori beti. Eta zu, Txomin? Zu bero, claro. Bero, bai, oi. Bai. Sekin otzitu ba, ez. Ez, nik, gabon salia. Hor bidea aldaketa klimatiko, hor beia. Gustatzen xat gabonak, baina gustatzen xat garai bateko nire gabonak. Ordan, oin da horren idealizazio baten, esango dutu, umean nintzeni, pila gustatzen xaten, eta guztot, onjokan dakotela orduko rekuerdo. Baina orduko gabonak ja estia inoiz izango, gaur egungo gabonak, tartian, falta dianagatik, eta gero tartian agertu dirako, inseguridade eta lotza batzu bega agertu diala. Gabonetan? Bai, gabonetan toke... ez? Vale. Ez sekarri da. Txomin. Ez pentsain ez jartien eburuan. Pero que nixera fundala etorri da, nahitxa preparatuta. Ara, zuria da, hau? Hau, venga, vale. Venga. Nire berdijat. Hala. Zero, igual jargein kemendikola. Ez, enbia espumilloia... Vale, hola. Hartu. El ridículo en persona, es que ya... Ai, pero igual niri horbeto hori, ez? Nik horrixak nenen, eta igual Txomin zu hau. Bai. Hartu. Beto. Bai. Jo, benetan, Es que ya itxen berden jauzein. Azkena da momentuz. Bueno, azkena da. Aurtengo azkena fijo. Aurtengo azkena. Eta gure urtekoa ba. Ezin jot. Pasan gara, ize bateo bate kilikiliteko nun baiten ez? Bateo bate. Hola. Hola. Oh! Bueno, es que esa... La jurado. Bai. La jurado con sus chinchillas. Bueno, a ver. Baina gari batian jurado baino... Itiam dixo bat. Suiz ez abeti... Hortxortxe geuzen. Deldo de pecho, Hortxortxe geuzen. Bueno, gabona ninguna noitxen guberba. Zesan dau? Los triglicéridos, esan. La Grinch. Gabona ninguna noitxen guberba. Bai. Baina... Bueno, vale, jarretu. A ver, esan. Esan bere bana duz nagoela zurekin, niri belen gabonak iso guztagaten umian itzenean,
aparte bai, familia guztiak, bueno, batera ospatzen ginoalako, eta ja, COVID-etik aurrera, ja, bakoitza bere familian batzen bakarrik, osea, gu laurok, eta nire lenguzuak, eta bere gurasuekin, eta orduan horretik uste dut jatela inbeste gustatzen. Lehen hobeto pasatzen eban, dano batera egin delako, eta ja, ba. Nik uste dut... Gainera, Olentzero eta Mari Dominguez izti bilen zialako. Bai. Eta ulertzen dut, bai ez dala hola pasauko, ba, gero nik igual familixo balen bauko, ba, nire familixak iringo tela, eta ba, hola, orduan da, balen juntatzen ginela pilo bat, 20 pertsona faltzeko, 24an, abestu, kanta, abesti, eta bueno, ba, oin, ba, ez. Beste ardura batzu dauzko. Umiak dauzenian... Zuk sardura dakotzu. Kuriosidades, seguro. Ama bisetara, zuzen iristea. Ez, ba, bixa, da, lehen nintxenean, poteora jun, gero zuzenian afaltzera, berdin jaten, ez nahi jatotzen, gero juergara berriz, eta, klaro. Eta bukaketa zinun, apur bat... Eta bakarra da, platua jaso maiki. Ez, baina... Ze prepara jendozu, gabon gabiana, jaiteko do bazkaiteko? Ez, egizia da niko zinau ez, baina... Hombre, a ver, bixope haukatu itxura bat... Baina nik ez dute esan de repente nahizenik hemen ez dakit. Baina esaten dut lehen berdin jatela gehiago, eta eski aurreko baten eukena nik nire gurasoken konversazio hau. Izan zala, bale, oso ondo dano batera espatziana, baina igual, etorri afalduta jun, ba, igual jakantzau eta gero egotean hemen preparatzen eta gero... Ba, zuekin oin. Ba, klaro, ba hori da, hausia, ba hor... Eta aurten hori bideozu? Ba, aurten gu bakarrik egon behar. A ber, niri kosinatzea gustatzen, baina kosinatzen arazten banaiz, ez naiz txarra. Ega gustatzen, baina ulertzen dut ardura hori. Punto. Nik izan behar okat, txomin etxean, afaldu oten danetan, ondo afaldu otela. Telepitzari esker. Es que, claro. Zer? Bagoitza bere rekursoak dako. Batzuk dakixezuk aldi egiten, da beste batzuk tarjetek emunik iso bedirua. Hori da, perfecto. Bueno, baina gabonan inguran gero ingu berba. Zelen ingo, gure egitura klasikoa... Ez que nervioso jarten ebil, beste brilli-brillekin. Gure egitura klasikoak inazitza... Kontuan euki, honek iten dela, zure argisa reflejau. Zergi. Gorrixa. Bueno, ya está. Ira, pasión. Putetxe. ¿Ez? Gorrixa? Bai, gurutze gorrixa, salvame. A ver, azkenengo ikusi duen pelikula, zein hasiko da? Zu. Neri inok ez dut esan zer. Esan da, beratu galako izan da, azu. Asi zu. Ala, Imanol, hasi. Bueno, nik esan oke, eta nire sorpresarako, azkenengo pelikula aukeratu dutena, ikusi dutena izan da La Voz de Hind, gazteleraz, The Voice of Hind Rayat, benezen ez da nauzan azkenengo zinematisa. Egizia da ez da oso eroso, baina, bueno, mantendu mi hau. Egizia mandik. Venga, Rocío, sube bai. Bai. Ni Isabel. Ez, nik ez dugura largu nintzen. La pantoja, gabizate? Bai. Nik gurutin izan marujita. Bai, ikusi dauz bi pertsona, bertzatzotena benetan, Osa, azken egun nire arte, ja, zaukinin hanka bat, ja... Indio derzai. Han, izango? Han, egon dila, maitasuna batik apostatzen. Eta dia, Marujita Díaz, eta Maria Teresa Campos. Eta nik hori... Bueno, Sara Montiel. Ibento zette. Sara Montiel. Ez que Sara Montiel da mamarratxea gixare eta kopentza nun dauen, Barkatu, Sara Montiel hila dago do bizirik. Hila, bai. Claro. Bai. Ez kontu zan kubano batekin, eta gau hilin zan. Ineben Marvelous, honekin, ez lazan... Bai, Nerea Garmendiak. Nerea Garmendiak ineben, anuntzi bat. Bueno, uste dut aldre bezala, Nerea Garmendiak berak egitez habla, MTV'n European Music Awards batzuk... Bai? Bai. Ez da, jaixote igual ongo zinan. Nerea Garmendiak inin badao. Ez, baina Nerea Garmendia ondiokan gaztia zan, da zu Joxebreko, gozan seguro. Bai. Ogeita mabitutela laizterre, bueno, laizter. Horren beste gauza kontu abiotzugu. Basakitzun Berlin banatuta gonzala arrezi batek izan. Venga, ja, jarraitzu. Lago de Giroia. Bai. Komenta guinoala, hau. Zinemalixa komenta guinoanean. Bai. Gaur zati hau ingo dugu, ta. Bai, bueno, kontatzen da 2004an gertautako... Bueno, gertaera batian oinarritu dau, oinarrituta esaten dut, ze rekreazio moduko batzuk badauz, eta gainera Jim Ryan abotza oso protagonista da film guztitxan ziar. Bueno, Jim Ryan kotxe batian dao, momentu hortan Gazako esparru batian, esparru hori Israelek atakau egiten dau, eta berak Alemanian biziran tio bati ditzeotza, esanez, kotxe barruan daola, eta bere familia dana lo, hilda, termino ezberdinak ibilteitu. Hortik aurrera, kontatzen da, bueno, Media Luna Roja, jargi erdi
Gorrixa. Gorria. Hola, Izango da. gorria. Bueno, bertako gurutze gorriak jasotzen daudeixa, dei hori mantendukoa ordu batzuk, eta ordu horretan bizirik mantendukoa Himraiat, spoiler, sentiuten dut, 2008an danok jakin gauen, 2008an danok jakin gauen segertau jakon Himraiati, egun batzuk geru hau, bertara gertura hau, eta kotxiak 355 tiro jaso zitun, bertan 2 nauzi eta 4 ume zauzen barruan, oso krudela da, eta jena momentu batutan jokatzen dau, beste zinemagile batzuk behin dauen bezala, benetako irudi batzuk momentu hortan rekreatzen dianekin eta artekatzen dia, mobil bat esker, Tunezeko Oskarretarako karreran dago. Bai, ja gainera, Oskarretan nazioarteko pelikulekin presentekin dira 80 piku. Bai, gero short, ez dakiz ma short list. Short horretan ikusiren La Voz de Hintzau. Tunisia. Tunisia, raru izaten. Bai. Handau grabauta, zuzendaixa Kautar Ben Jamia da, bera begidoila xa da, pelikuliak mantentzen da berrizmoa nahiko bizko horri esker, ez? Jakin ja, badakitzu nora zoiatzen, bakitzu segertauko da, baina badauz momentu batzuk ez dituzunak espero, eta horrek desespero bitxe zaitu, zela bertara iristeko bihar dauien, karo, nahiz da Gaza izan, eta Gaza, beste herrialde bat izan, Israeleko gobernua kontrolatzen da, orduan berta iristeko esparru hori, esparru gorri bezala dagoenean, bertako armadak edo emon bihotzu zela beteko sarbidia bertara, sarbidi hori bi aldiz konfirmo bihar da, ze bestela ambulantzia tirokatu izan leike, spoiler, ala izan zen, etzian iritsi, ambulantzia eta kotxia 40 metroa gaitzu zen bate bestetik, danak hiltzian, hiltzian ez, hiltzituzten, irutzegate gauzak esan bihar diala. Proiektu honek deitu dozten, aparte kontatzen den krudelkeixia eta historia gogorrori, atzian zintzuk ditun. Ekoizlien artian, Brad Pitt, Joaquin Phoenix, Alfonso Cuarón, da Rooney Mara. Asko esaten dago, ez? Bai, gertatzen dena da, eta nik uste naben Venezian Jim Jarmusek urrezko lehoia irabazi hostian, ni pentsatzen dela Himraiatek lortuko zabela, ni pentsatzen nazioartean asko zabalkunde eta oi hartzun gehiago lortuko zabela, Donostian bai, eta gainera pelikulan hasieran ezaten da ez, Perlak Saileko irabazle izen zala, puntuazio historiko batekin, 9,52 batekin, baina gisa da gero nik kanpoan ez dutela gehi ikusi eta ara gehiago. Baina nire zinemaretutan ez da buki oi hartzun handixa besta, Ez, arrasaten berroketa mar pertsona ongo ginen asko jota. Bergaran eta harrigarritza da, Eta ni zinemalera junitzen ikustera eta bai izan zen kredituan abukatu arte mundu zoa isilik. Bai. Eta urten zanean txaloka. Eta lagun batzu juntzien eta bergaran bebai, bukatu zanean pelikulia jendia urtetzen mundu zoa isilik. Eta oso beteta gonzala zinia. Baina gero hori takilak ikusten duzu, behin estrenauta gero, eta ez da duki alako... Bai, nik... Bai emuten dugu pelikula mota horreiteko bintzat, nitxo baten be... Nun izan zan ez ebala irabazi, Canesen izan da... Venezian. Venezian izan dozu, ez? Eraz izan un simple accidente. Father, Mother, Sister, Son, Jim Jarmusena. Dako gula utarrian zinema honen. Jim Jarmusator? Olentzero ekarreko tzu esila barrixak, ero marido... Ez, baina nahi neban esatia... Zergatik ditzen da zinema hon da ez telebista hon? Zergatik ditzen da zinema? Bueno, a palabras necias, oídos sordos, esaten da, ez? Ben euskeraz, mesedez. Ja, baina eske nire zinexinak pantalla dutxa dozokan. Ba, posten ezuen gaitxik. Ez dakiz zer da zinexin bat, Ez dakiz zer da zinexin bat. Ja, ez dakiz zer da. Esan bian ebena, ez que zine zer iso, jarri. Esan bian ebena da... Horrekin boa batekin ez. Venezian irabazi, mundu zoak uste zebala, irabazi bia zebala La Voz de Himraiat, kristo no bazin jauki zeban, eta ere zeban un simple accidentek. Ba, nun iraz izan un simple... Mother, Father, Sister, Son, Jarmusen. Un simple accidente. Ba, konfunditzen ebien, ba, Canesen gaitzin ebien. Baina Canesen etan orkestu Himraiat? Ez, eta zaitzen hartu eta rebixak.
Gazteixa zaolako problemakin ibiltzeko, Ez dakit, eski gaur ez daukatu segun onda. Gaur, esango, eta hartzen badu abendua? Azkeneko 30 urtetako abendua esango zu. Ez, aukerro bak izan dira saruta urria. Aurreko urtekoa, baina, bueno. Bueno, esango dena da, ni pentsatzen aben, eta geixen bat, arrasaten. Arrasaten baiara hontan. Azkenengo astietan, betietan hobeto esan da, Carmelek, Maspaloma, zeukira bien sarreratzar horrekin, ni pentsatzen gaiagatik sikiera, jendia gerturuko zala. Eta medizia zan, adintarti, bueno, oso altua. Baina besteak euskal filmak diebe, bai, Osa, ez dauka... Bueno, es que ni txobinismo kutre horren alde ez naziongo sekula. Ja, baina Ni noia pelikula... Baina ni noia historia bat ikustera. Eta berdin jat historia horrek labela daukan edo ez daukan. Claro, baina kasuntan berdina da, Imanol, esango gaixagatik balitz, eta gizartien dagoen oi hartzuna, eta gizartien dagoen kontrakotasuna gai horrek behorrek, jente geixo fan beho litzake, eta ez da fan. Borratik esan dut? Ba, esango dut, da, azkenean, ez gaixa hori dalako fango da jente geixau. Ez pelikulia euskeraz dalako fangia da jente geixau. Baina esan gurot, Palestinan aldeko elkarretaratze batean jende geixo batzen da, eta nik faltan botanaren jende hori. Bueno, nik hori uste dala, sinia pikinka, berutza dut dela. Ba, beitu, Bergaran nik uste ezetz, eta benetan abil esaten, Eta hori da, zer esker? Hori esker. Baina programazio... Ez emozio bada, porque jarrazaten zat, ez dakitzun nun bukatuko zun, lehenengo filan, bukatuko zun zure lekuan. Uste dut oso programazio na daukogula, eta jendia hasta eskenetan juten da, eta oso fidela da, eta asteurutako programazioa be, bai? Eta uste dut lehen ezetz, eta Bergarak eukizta ben utxune bat da izan, eta bai, egisa da, zine moduan, ez da zine bat, baina programazio oso ona jartzen du. Oso ona da, baina soiaz pentsaba, zinea soiatzela, eta ikustu telebista handi bat. Baina berde jat. Baina, bueno, bani posin... A ver, guztoko jaten sinobio bat okutza, baina daukogunakin posin nago. Oso ondo. Eta jazta. Zinema honen nabaritu zen bitxoixako lurrekaria, ez? Ondion zilak egongo dian. Maritxuan dau. Esto lo tomaiz zapatia. A ver, zu honi. Ez esan behar ginoen, gomendatu, ikusi dugun azkenengo pelikula bat. Bai. Bani gomendatuko, venga, garela sinema honen abertan atzo gonitzen ikusten, Aro Berriak. Pelikulia Irati Gorostiduna, eta torri ziren Irati Gorostidi eta Aimar Uribe Salgo oinatiko aktore berria. Sola Salixia itxera, eta egisa esan, junitzen, espektatiba... bajuekin, pentsauaz oso pelikula experimentala izango zala, eta asko gustau jat, eta ez da inexperimentala, bai da, momentu batzutan igual, impactantia, eta hemen ze kontatzen dau, bai, eta margarren amarkadan, ur kontadore fabrika baten, gatazkak eta sortzen dira, manifestazioak, eta, uren arteko, ez darela lan baldintzen... Fikzioa da, edo... Benetan gertatu zen, bai, baina, fikzioa da. Baina gertakari, markua reala da. Hori da, markua reala. Bai, bizan dut, markoa inagureteza kontatzen dana, erabat fikzinua da, etzan... Hartzen da aitzaki bezala, ez dakit, Berlingo Arresia eta kontatzen da amodiozko historia bat, edo... Ez kontatzen da, horrela pasau. Arkoiris komunitatea. Bai, hori da, baina, ez dakit horreko, justo hor zeren pertsona horreko laseuken izena... Hori izenak ez, baina historiziak... Baina, bai, ez que, a ber, ez da, kontauko sinopsia pixkat. Gertatzen da, hori, lan baldintzen, ez da, lan baldintzekin ados, eta hori txenda be, azten da, botazio bat etxenda lan ginen artean, eta, batzuk urtetzen da bosketan gauza bat, eta, langile batzuk ez dare horrekin ados, ez dare ados be, gizartia zela norutabien juten horrekin ados. Eta orduan, urrengo joa planuak da, baina komunitate horretan bizi diela, badanak batera, zorko langile batzuk sortzen da komunitate bat, Lizasonean, Nafarroan, dana batera bizitzen, eta, hor sortzen da ben, asteburutan kurso batzuk. Eta orduan, fabrika horretan lanian zeren batzuk dara hor, baina beste batzuk jarraitzen da beuren bizitziak enoren fabrikan, eta horko neska bat juten da, asteburu baten horko ikastaro batera. Arkoiris deitxutako komunitate bada, eta gauza oso guru badago bai, agertzen dela bitan, eta dala Oliver Laxe, dala superfuertia, nik hori zelan espero, guru moduan bera hor agertzia,
Eta ez Da oso dakit... bersatila, oindakotzu horraro berriekin aktore moan, da gero ongo da Hollywooden, Oskarrak jasoten. Bueno, esango dut. Ez dut uste Bueno, jasoko hori. izendatuta, igual bai. Bueno, eta, bueno, gainera... Bo shortlistetan dago, ez da Bastante gutxi. da hori. Bai, gainera, hasieran ere zautunean, hau gaitxik zagertzen da urrin, eta zaten, ui, honek dauka, eta gero agertu zanean, esan deguru, bere horrekin, eta, bueno, bastante... Ez que bere hori da, Bai, a ver, bastante... Osa, zuik uste zu kalian, desauzu, ez dakitzu, saldukotzun tematxa bat, edo... zetan da, Baina, bueno, bastante pelikula, oza, oso ondo egon zen, Solas Alicia gero oso ondo egon zen bai irarekin da bai Aimarrekin, eta egon zen ondo bai Solas Alicia, egon zen jende publikoan, egon da zeuana komunidade horretan. Bueno, ni gomendatzen dut, argazkixa eta bebai berezixa da, zela dagoen grabauta, Argiztapena nik ikusi izan do pelikulian zati bat, elkarreketin notzelako irati goruzti berari, ez osorik, porque sistemiak falla guineben, baina bai ukan argixak, koloriak bai, baina dana oso, esla da, desgastauta moan, oso argi moan, eta ordan ez da, ikusten dian, karpak eta... Garai bateko Alemania eta Danimarkaten guru horretako argi hori... Esango nahi, eta, Aimar Ribezalgo be bai, da, Aimar, oza, pelikulan bera da, berak zate zeban, abersai jakon bera jantzestia, eta ez. Hoi izan bezu, nik ez dut ezautzen bere ibilbideik, orduan ez dakit... Bueno, ez que ez dauke ibilbideik, oza, bere lego pelikula. Bai, bizango, aktoria da... Ez que hor, iratikin jago nintzanean, irati gorostidikin, berak esan nostan, claro, aktore batzuk dia profesionalak, batzuk badako euren ibilbidea, edurne azkarate bat dau. Eta hau bai, zela da, izebana eukaliptus. Eukaliptus hori da, bermiotarra. Bueno, bai, badauz batzuk, antzerkixan edo telebistan edo hor badakoinak ibilbide bat, eta gero dauz beste batzuk, ez, pilin bat, euren, aktoriak beto pautu, pilin bat, euren pentsa moldia, euren ikuskeria, ez da izan bakarrik aktore moan funtzionau edo ez, baizik eta, bueno, euren izaeriak eta euren mundu ikuskeriak, pilin bat, antzaukikia. Eta mutila orkestu zan kastinera... Bai, eskenotzain. Bai, gauzia da bai, gidoia ez eguala idatzitxa zieratik. Hori da, eurak aportaien, hori da, aportaien infanzian. Bai, igual, venga, plantatzen da, eta zuen artean elkarrezketak zelakoa, eta orduan hor juntzan gero bera idazten gidoia, Aimarrek berak bezate zeban, berandako udaleko batzuk izan diela, bai, jutia horra. Gero gainera, atzo komentau zeban, bastante grazioso esala, gero produktoriak urate zeban Aimar, Gasteizera, loitxera hotel batera. Eta berandako hori izan berez privilegio bat, eta berandako hori izan la privilegio bat, berak nahi zebala, hor jarraitzia beste danekin, beste danekin txuzen batera lo. Eta berandako izan, segaitxik junbiera izni, bakarri loitxera gela batera, eta zin nahi zegor hemen, zara honetan, izen bat egun. Gero ezkenia lortu zeban berak nahi zebana. Baina, bueno, a ber, agertzen die, hori dana biluzik, momentu baten bezan zeban, oso naturala dana, soinu teknikari batek esan zebala, ja, venga, nire bai, eta bera, pertigiak imagino eta pelotetan. Osa, olako gauzak oso rodaje... Pelotetan? Pelotetan? Zein dutolak. Bai. Oso rodaje... Eta Camacho, apurba Camacho erden da, horre? No me extraña. Oso rodaje, zeiazteko rodaje izan zela, baina oso rodaje intensua eta bebai... Motza, Bai, oso motza. Pelikulia, zenbat iroten dau? Urdu eta erdi baino gehiago, ordu berrogei. Bai, niri gomendatzen dut ikustia eta urtia bukatzeko euskal pelikuletan laginda del pastel, ustot izan dela. Niretako nik izpidukiko den pelikulia dela, gaua, guztauxat, noi ez dira pila bat, baina guztauxat... Ze euskaldun sartu zen bixat, ni hemen, ala, jendara... Bueno, venga, bai. Ez que pelikula ikusi duten hori izan da. Bai. Neria, bai, uste dut. Bai. Aro ber edo gaua? Gaua. Ah, gaua. Ez que atzeko zine bago. Bueno, baka Paul Urquijo Alijoren irugarren film luzia da. Hau, enbia bizine biltetu? Bai. Lehen Paul Urquijo zan? Baina bai, Urquijo Alijo uste dute jartzen debela hor kreditutan. Bueno, kasu honetan be, aurrekoetan moan, fantasian, mitologian munduan sartzen da, iluntasuna da nagusi, ze pelikulia, bueno, gaua, zosatik da baita. Eta ordan, bueno, bada gabeko espiritua, gaua gauetarrendako eta eguna egundarrendako, eta holako, bueno, hartzen dau... Datxo bintzuz eza, gautarra da egundarra? Gautarra, bai. Bastante, bai. Ez dago dudaik. Gautxorixa. Ezautzen badoz utxomin, badakizu. Zan jakirik, baina igual, eta nintzen naz. Zera! Zurite pega izatia sortziria eta nora sartzekoa. Lotara. Eta gainera zaratia eta tenbuzu, hasiko dela, Eta nekane zer da, ber? Ja, zizaiela ja... Nekane... De todo, bueno, una fiesta. Hola.
Ara berria, venga. Fiesta. Yo sí, juhu. Bueno, kasu hontan be, bueno, da historia nagusi bat dau, baina aprobetxekin dau historia hori, beste atal batzuk edo beste atal batzutan sartzeko beste mitologiako pasarte batzuk eta Junen Hogeiras da Bergarara, bera, protagonista nagusisa, sufriken dau pilo bat emakume pelikula horretan ziar, sufriken dau asko, denporadanian. Aldeatu like bere papela eta akelarre? Gau eta akelarre gertu dauz, edo ez? Ez. Ez dut ikusinik gau handian, Ez. Daukat bio ferozen, da handien ez dut ikusi. Ez, gaua... Ez da kriston papela itxen dau, Junek. Bai, baina sufrikin pasein dau pelikula dana. Bai, baina oso Korrika ondo da. bihurtutan egarrez azarre, momentu Bai. baten ondo da bilena pasaiken, puf, gaizki, osea, que ez. Bai, ez hola da. Eta, bueno, eta godako niretako elementu bat, dia hiru sorgina gerketan dia. Bai, eski da Eta dia puntazo. haundixak. Laugarren falta da hori bai, Anega barain, Elena Irureta eta Iñaki Irastorza dia, pikin bat, gogoratu nostien momentu baten, zela san, honeik, la que se avecina, eta akinoiken bibako hiru amandre horreik, Marisa eta honeik, hola da bitzela. Radio Patio. Radio Patio, sorginak Ez que, dia. claro, eurak. baina bai die darren Bai pato dia. gabekua. Bai. Osea, eurak horrek, kontatzen da bena da, ez? Enkarna de noche badia eurak. Eta falta da izpeagoenaga, falta da hori laukotia osatzeko. Eta hori badako bere marka pertsonala dako, horrekotan moan ikustot gertu hau dauela errementaritik, iratitik baino. Bai. Bez, hor momentu batzutan gainera bukaeran errementari moan. adibidez. Eta euskera? Nik ustot igual aro berriak eta gauak igual estena batzuk konpartituta. Ez que bai, bukaerea, adibidez. Bukaeria. Bai, Ezako baina, dira, bueno. eta euskeriak kasuntan, ze euskera motera biltzen da? Ze bakizu Paul Urquijokorik beti Bai. saldu izan dauela asko, Bai. eta... Nik gauza bat esan biharra dago, eta nire igual esan gero behar. moztu biako, baina niri gauza batek monostan arrabixia eta da, ulertzeko era bat zer ebitzen esaten, eta hori ebitzela euskara ulergarri baten berbetan, baina ulertzeko zer ebitzen benetan esaten, azpidatzi dara fan biharra ukin eben. Eta horrek arrabixia boten doz, bai. Ez talako, ez da oituta gauzen bizkaiera bat, edo oituta gauzen gipuzkera bat, edo euskalki bat gaur egungoa da, garai bateko hizkuntza, baina garai bateko esamoldiekin, formekin, eta horrek bapikin bat zailu iten dau, niretako euskaraz ulertzean. Bere apustua da, oso ondo pentsa izan. Zuk Horizontes Latinos gutxi ikusi dozu, eta Horizontes Latinosen, ez da zu eskerrak, azpidatitzea dauzela, eta nik ikusi dut Kolombia edo Venezuela edo Argentinako pelikula bat, ez da zu, o eskerrak, Me lo confirmo. Ente zona. Ez que danak esaten doa besti hortan. Bueno, eta oin Gabonak, Gabonen inguruan ingo berba. Gabonetako pelikulak esan geben nekane, ez zeukaila zetan izan bihar Gabonetako tematika jarraitu behar. Baizik eta Gabonetan kokatuta be egon aldia. Egonez begira Gabonak eta pelikulak, eta sorprenduko zinean ze pelikula dauzen Gabonetan kokatuta. A ber, esan. La jungla del cristal, hori oikoa da baita. Ice White Chat, Gabonetan dau kokatuta. Batman vuelve, Gabonetan dau kokatuta. Dauz batzuk, esto es una que espero Gabonetan kokatuta. Esto es una gogoraketan Gabonetan. Ni haibez Gremlinsak be... Baina Gremlinsak bai dako, beste Gabon... Ez dauke kutsui Gabon, ez dauke Gabon kutsui. Baina opari bada. Bai, opari bada, baina hortik aurrera, oso anekdota batien gelditzen da bidana, Baina gero dauzenian hor ikusten zinean eta jingle bells danak almorzkortuta. Bai, baina esango dutena da. Bueno, badauz. Ni klasiko da ez. Nire jagustatzen, Gabonak jagustatzen, baina lehen igual bai, baina Gabonetako pelikulak jate inoiz gustau. Baina Gabonetako pelikulak esaten duenean, ez dako zetan izan bihar Santa Claus no vuelve, viene, un padre en apuros. Ez da gizan txike jagote... Padre no hay más que 1.35. Bai, lo factual uste gat... Lo factual baino pelikula Gabon giroko haurik gutxi baina ongo gustatzen gat, puntu bat erazte, oza, Lo factuali dako... Nik onartzen dut, lo factuali. Oia la gutxi ikusina bela. Telecinco uste osala? Bai. Eta ez dakiz seguretan, sofatik ez naunitzen, dako mando, gure manduan etxian ez dauka numeroik. Eta arduan, bueno, drama bada. Mandua da oso modernua eta oso ergonomikoa eta oso guzundana, baina eske mando raro bada. Eta gura barek, emototzazunian zerbait, hartzen dutzu zaratan bat, eta pum, atlatzen dutzu katia, izen da pura gure dagoena manduak. Eta jarri gazaben berriro. Lo factuali... Aurrera pena nun dago, horren alde praktikoa. Bueno, ez dakit, ni ez dakit, baina telebista kintzetorren, jo que se. Eta,
Love Actually, Nova, Neox, ez dakit nun jarri zaudien. Dibiritin. Dibiritin. Impact, Love Actually, Notting Hill. Bai, eta esanan, bueno, berriro. La vida loca. Eta nik beste zatitxoa ikusen berriro. Ez que gaina Love Actually bai dako, aurrekoan entzunen, Love Actually oso pelikula arraruara dela, ze parte batzuk ez dira oso ondo sartu, beste parte batzuk oso ñoñoak dira, baina dako, azken 25 urtetako estena dramatiko onenetaikoa, eta da Emma Thompson entaiken danian, ze pasaien sakon. Eta estena hori, konkretuki, aktore moan, Eta ze estena ez da ondo sartu. ez, horrezaten da adibidez, ez? Nire ez akordatzen, eske. Bai dauzela estena batzuk, hori, o historia batzuk, ez? Historia diferente dira, igual, oindala 20 urte, esela da, hau oso estena polita dana berez, bakarrik esan gura notzun, hori da un poco stalker. Da, pikin bat, akoso... Nire jatu duitzen. Igual orin jozulako. Ez. Bai. Benetan. Ez dut sekula, baina paso jaboretik. Bai? Boi. Aneri ez. Bueno, Love Actually, adibidez bai da Gabonetako, baina ez dako zetan izan bihar Santa Clausei bere orain bat apurtuxako, ez du ja hortik. Ekarriako neba enontxe akordau nahi ze pelikula. Zen, venga. Harry Potter. Behitu, Gabon, zerrenda horre jogaten Harry Potter bai. Badaki, baina Harry Potter Eta Harry Potter zeatik. Kurtzua ez da Gabonetan azten, da Gabonetan etxea fangoia, ez? Nun dauz Gabonak Harry Potterren? Nik uste zer badago hor Gabonetan, bufandak eta hola erabiltzen daue. Eta jazta, baina... gorro bat. Bai, eta tiokin eta bizidanian, eta hor da Gabonetan hiltzekako lakartia. Zela Gabonetan, ez? Kurtzua zire irailien izango da? Ez, baina ez. A ber, Hogwartsen gura da binean azten daue. Bueno, berdin da. Ez que ni Harry Potter... Nei besta. Nire uste Harry Potter. Bueno, Gabonak, hasi zuek, nik ez daukat gauzasko. Ni klasikoetara, bueno, klasikoa, ez da klasikoa, baina historia hau da klasikoa, nik Klaus aukeratu dut. Baina, Klaus oso pelikula barrixa da. Bai, 2019koa da. Netflixen dago. Ez que Netflixeko ordain zen. Bai, Sergio Pablo zekin jako pelikula bada, bestiak beste... Itxoi, ez que negarek esan, nik gaur ez dugu ese raportoko Gabonen igual nixilikotan ez dakiz raportien zabitzen bakoitzian la alias. Bai. No la lio, me metéis un esto, esan dutena Netflixen, es que Netflixen gorten du dau. Ez que Netflixena da. Ba, oso ondo? Netflixekin jau. Bai, nire pelikula ez dan. Perfecto. Bueno, kontua, Sergio Pablo egon da Disney eta, bueno, zago noke, animaziozko estudio danetan egon dala. Bai. Eta tartian beha da Gru. Mi villano favorito. Grinch eta Gru, urte askotarako. Ez du kaldetuko nizina zen? Ez positibia, guanaiz bera baino. Osa, Gabonak ega guzaten da gaur. Osa, Grinch, Gru eta nik zeiken dut izarrak banatu restaurantiei. Gran Hotel Budapest. Otra vez se nos muere. Bueno, orduan, Sergio Pablos, es que Sergio Pablos mute hau, bueno, niri abizen bezala ukitzia behar raru jehat. Eta gaina bat izatea plurala. Bai. Pablos. Bai, Pablos. Sergio Pablos, Grun sortzailia... Nekarpenak David izate. Bai. Disney egon zanean Herkules eta beste pelikula batzutan behartu zaren parte. Kasu honetan, Klausen da zuzen deixa eta gidoela isa animaziozko film onenan Euskaretarako izendatu egon zan, Toy Story laukera bat zeuen. Bale, es que karo. Baina, kurioso da, araño iritsi izana, ze pelikulia nahiko xumia da. Bai, eta... Aurrekontua behituta. Ikusiteko zu? Ez, bai da... Claro, es que Netflixekin askotan hori pasikin da. Edo dia bombazo bat oso ba, ez? La Sociedad de la Nieve edo estilo honetako bat. We going up. Hori da. Edo gisa, bestela batzu bai dako japin bat famia, baina ez da trasten diken gizartera. Bueno, kasu honetan, honek kriston arrakasta lortu zauen, hemen kontatzea Jesper da larreko ondo bizidan, Amancio Ortegan semia izango litzake, eta kasu hortan erropien biharrian, karten munduan ibiltzena. Kartak esan dut, eskutitzak, ez kartak pokerra, Trailerra ikusine banatzo, Vale. Nire txeko lan hori, Hortik aurrera, haitxeak ikusten dau, semiakin ez dauela karrerekin go, eta esan da, ala, fanzaitxe, iparraldean oso iparraldea dauen, asmautako Esmenburg, deitzen da herri txiki batera. Izan da, pentsau, izango dala, haitxa, Javia da, hemen egon gonaz gora begira, eta haitxak biegun barru, erreskatauko nau. Eta ikusten dauzela itxasutitxa fatendan, da esan dutzen bertakuek ez, urrengo hilabete arte, ez da bitxasuntzerik. Naduan, ostras, dalan egin azbiako da, topatzen dago herri bat, erabat banatuta hauena, bi
familia bezala, Romeo eta Julietako familia bezala, oso txarto eruten dianak, eta badau herrixan kanpoan bizitan alako gizon edadetu eta nahiko desagradable bat. Santa Claus, evidentemente. Bueno, bai, bea, ez dauka izenik, be pertsona nauzi horrek, baina apurka berak itxeituna, galdu ditun semiendako, bea galdu zitulako bere emaztekin batera, bueno, galdutako seme horrindako jostailu batzuk itxeitu. Orduan berak esan dago, etxoin, niri izan dozte, hemendik irteteko 1000 karta batu biaitutela. Zela lortze ditu kartak. Nik esaten butetu miei, kartak bialtzeko, eta nik Klausi hartzen botzat jostailu horreik eta manatzen baitut, kartak egingo dia, ni lortukot 1000 karta iristia, hemen tipiraukonaz, eta izorra daitezela hemen laukatu honeik. Hori da, hasieria. Baina gero, bihotza ingoxako bigundu, bla, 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 bigortuko da ez dakiz zer. Gabonetako pelikula bat, bai. Gabonetako pelikula bat. Gainera, zuretako ez, hau da zuretako, abesti nauzisa, Sara Larsonek abestuta, Invincible. Kantau. Bai, faltagakuna hemen. Venga. Ez. Akarrik doinua. Jarri, zubaukatzu hor mobila, jarri. Invincible, Klaus. Eta nire abestitxak asko guztu baten. Eta da, kotxian askotan entutoten egiteko bat. Sara Larsonekin nabil urte bete mindait zen. Jotanen dutxa batzuk horrekin, kontzertu batzuk du. Eta hankaberrekin ez? Hankaberretan bestia? Ez, Lash Life. Hola. Ala, nahikoa. Bueno, minutos musicales patrocinados por Campo Frío. Bueno, Campo Frío es. Bueno, gura bau patrocinau, ez du gaitxunik hemen buti farrautu jateko jutpos posik, Ez no, igual Ana Rosa ukibidu bai hemen maixan buelten eta txeku komeni. Ana Rosa beti hau ondo. Beti hau ondo. Tekizimos tu bidan lehen, Ana Rosa beti ondo. Ana, hemen egon deixira maixan. Behan maixa izatela guankatan. Ana Rosa kaixo baki jarraitzen gaituzula, bueno, sentiuten dut. Bueno, mapa da gero pal saloncito, esta política mairako. Ja. Ana Rosa da bixok. Netako Ann Rose. Eta? Bueno, Ya está. Zer seguro zu? Dau, istoixia dau. Edurra dau. Bueno, badau, umien esperantza hori ea ze gertakoan, da zer estan gertako, ea eskutitzo horreik iritsiko dian eta jasoko dauen neoparitxon bat. Dau drama, dau ume bat, dauena desere dauta. Dau herri bat, dauena bananduta. Dau aita bat, umia galdu dauena. Santa, tipo, jarraitxu edo zer edo. Vale. Eta pelikula usen. Zezu zipetas nio kanta bizara Sara Larsonek. Poskarioz kantaz algun? Ez, petatzen zuek kantu da zinotela. Ez. Venga, Hombre, etxo bi bada bapur bat hola kupletxo bat kantatzeko moduan. Kanta izu zerbait. Bero baten da baina honek. Hoy voy a salir a por ti edo. Bai, holaxe, sobre todo. Hoy voy a salir. Bueno, hoy nahi txandia da. Hala, guazen loitea. Ea? Guazen loitxera, venga. Los que se quedan, The Holdovers. Bai, nigo guakat ikusteko, ez dut ikusi. Oso pelikula, bueno, azteko, Saia ukidote elegitxas, Love Actually, Solo en Casa, El Grinch, Pesadilla antes de Navidad, Gremlins, horri da nadie pilotola. Hombre, ni peor banitxun, Baina, guazen zerbait originala, pentsauaz, ni ze behin ingendun traktu hau, nik bat aukeratu nahen zupeste aukeratzeko eta bisak zartzeko. Eso está zuen hemen en la 13-14. Bueno, baina kasu hontan, zela zuketzukan pelikularik aukeran. Aukeratu tauka bate. Bai. Bai. Osia da... Join, nire txandia gauze, ja bauian berbait, ja. Alexander Payne da zuzendarixa, beste Los Descendientes, Nebraska, Entre Copas, eta 1970an kokatuta, estatu batuetako mutil aberatzendako internau baten, eta kuestinua da, gabonak heltzen diala, eta danak faten dia, kenduta, 3 pertsona, gabonak paso behar dituztela, zintzu dia 3 pertsona horreik, Paul Giamatti ginen personajea dala irakasle, hola pimate ospinjuta Grincho neitako bat. Ez auketan dut, Paul Giamatti? Komunia me bai. Ez, etrako bat hartuko du batera. Bai? Eta ez dakiz inoko den, zaben, nik ez? Berak. Edo besta. Bueno, Paul Giamatti, dala hori, bea da pimati irakaslea dauela eraikin horren kargu eta handauzen jentian kargu. Oinarte, jendia pentsako gabitzela El Club de los Poetas Muertos.
Ez, baina ez. Y además, Gero Dominik Sesa da ikaslietako bat, potentzialako, baina kriston drama familiar dakona, eta gero dau, Davin Joy Randolph, sukaldarixa, da zentroko sukaldarixa, eta semia gerran galtzen dut orduan, hirurak paso bihar dituzte gabonak batera. Eta da oso pelikula gordina, sensiblia, baina ez sensiblerua, da feel good movie honetako bat, izin dutzuna gorputzuna bukaketan danean, nahiz eta pasekin dana ez izan realmente polita, oso gomendagarrixa, zine klasiko kutsu bat dako, musikaldetik eta oso ondo dau, eta hori, bost Oscar, eta bost Oscarretarako izan dut, eta bat irabazi ben. Davin... Honek. Davin Joy Randolph. Da Vinci. Da Vinci. Gogo haukatu ikusteko pelikula Oso ondo, hori. oso Aspaldi ondo. bai. Zein plataformatan dago? Ez dakit, Ez que ez nire dago, berrian dakot. ez eguan, eta baldin badago... Ez, uste ez eguala, ez noan topau. Eta igual legun baitxen alkilatzeko edo, Kontu ze oine filminek eta batzuk gabonei begira bete ataten dabe gabonetako bildumia eta... Baina filminek atera du gabonetako ja bere kolekzioa eta ez dago. Ez dago. Ez, beratu da. Oso gomendagarrixa, Gabonetako pelikula badalako, Gabonetan kokatuta dauena, eta horri badako bere garrantzi, bestela etzalako pelikula ongo, baina kontratekien dauen gaixak eta oso ondo. Eta ze harreman sortzen dauen berez oso ezberdinak dian hiru pertsonan artean. Komento biako, Netflixek, HBO eta Paramount ze gertokoan ordeanak egune batian. Bai. Eta usteot, gehiagi ordentzen duzuela Netflix daukatzuenok, ze, $83 milioi eukitzen bau Netflixek ordentzeko, Nik ez daukat Netflix. ni besta. Nereaneko indara gutxi pasausta ikusteko serie bat, dala bastante... Ikusteko zer? Lindsay Lohanen zein? Ez. Baina pasa bizo estan, zanotan, nik daukat filmin, zanotan, ebozu filmin, ez toz askatu, Ez que berak dako filmin. Nik bai daukat filmin. Baina berak dako filmin. Nik ikudet filmin ez, baina ez que filmin daren pelikulak askoz Ez dauz bestietan. eta ez dare, eta Ez dauz bestietan. bai, hori da. Nik gure etxean dakau Amazon Prime, HBO, Disney Plus, Sky Showtime eta filmin. Joe, Bost. Tardatzen du gehiago. Pelikula aukeratzen, geoloak hartzen baino. Bueno, Azteko kanal aukeratzen. baina filminek... Bai, ze kanal ditugu 200 piku. Filminek dauka ontsen aukera bat, bueno, ontsen nik deskurru dutela, aukeri esate dutzula, ¿qué quieres ver hoy? ¿Sorpresa edo guíate por? Zu galdera batzuk, eta horren arabera zuzoi ez aukeratzen, eta esate dutzu, hone di zure hiru aukerak. Ez, eta horrekin, baina oso ondo. Baina gure etxean gertatzen da, venga, pelikulia, ze plataformatan, lehenko plataforma aukeratu jau. Plataforma aukera hostian, pelikulia porazten gabe hitzen ez dakiz, aukeratzen dugu, pelikulia jarri, ni, eta danok oslo. Ja, ni be... Bueno, danok, bi. Danok, wow! Bi. Momentu ondan, bi. Bi. Nekan, ese pelikula komento bigo zuzuk. Sorpresa. Wow, esan otzuen. A ver, Somos los mejores, edo. egisa da, esan izela ¿Ves? pixkat De negatibia Holidays, asunto honekin. Negatibia ez. Ega gustatzen gabonetako pelikula esan doia hiru aldiz ja podcast. Ez gatzen gabonak. Gabonak ega Ez gustatzen. ez guztetik gabona. Eta gustatzen gabonetako pelikulak bez. Vale. Baina aukeratu The Holiday. Ze romanticismoa beti gustau izan. Hombre! Justo kontra, Hombre! The Holiday da pelikula bat diseinauta dagoena neretako, eta etxatu paien grazia. Eta uste dut Niretako Jack ze- Blackek dako la problemia. Bai. Bai, osea, Zela zan, diseinauta bere pelikula neretako... eskuela de rock edo zela zan. Bai, bai, hori, Hori eske- zenbat alez ikusiko ginen guk ingleseko klasean. Ez da. Bai, bine, eske hor, bale, iglesio klasian, ze gaztelerako tokatzeratzun, Dani Martinen doblaje Ah, kutria, ja. jatia. Eta, Egisa da. Bueno, aukeratu dute Holiday. Aspaldi ez dut ikusi, ontsu ertan nire egisa da. barkatu, eske. Barkatu. A ver. Zinekin juntau zinean nun. Ez, gogoan daukazue opening akademisa hori kriston zentro morduaz Ah, eskala. bai, Eta, itxi, bueno, bai, uste dina Zer? Ez que... zu oso gaztia zinean. Bai. A ber, Euen akademia bat, Opening ditzen zan. Frankizia honetako bat. eta zeon mundu danian. Ez, baina sobre todo Espainian eusen. Bai, Ez izan, akademia zen. Ingleseko Inglesa akademia. akademia bat. Eta orduan jende mordua apuntatzen zan, ze bere kursuak nahiko merkiak zian. Bueno, jendiak gaineitze zeina zan, ordentzen mozu irailean, kurtzo zua merkiaua da. Jende morduak ordinu zaben, irailean zabaldu, eta urrian kiebra total. Atalposako. Ah, bai, Eta egon zan pertsona bakar bat, openingi
moztuaren montzaztana, eten da ezoketa duten pertsona zoragarri bada, arrazatea arrabera. Joen zan, bertako testa intzauen jakitiko zen nibeletan zauen, baina bere benetako asmua zan, momentu hartan test hori giagatik, Notting Hillen VHS jaintxo motzazuen opari, eta nik etxearen Notting Hill, eta zintzen apuntau, eta marrakun keru hau, eta plom. Ostia. Ez dakik guzien dan bertonari. Zu. Ez, gauzea da, ze lotura daukan The Holiday Ez, etorri jat, zuek The Holiday... Bueno, berdin jau, itxi. Ez, etorri jat... Gero nik itxoten nion lakuak beti itxoso salto. Ez, berak itxoso salto. Ez, etorri jatelako zu The Holiday ikusen Speak Up bideo batian, eta Speak Upetik ba horrein jo salto, txikas. Speak Up zian olako revista batzuk, eta horret de agerketan zian pelikulak berzin originalian. Eskerrik asko, zue bari benetan, eta ez da bromia izik. Nebelik azten pillo bat, temporada honetan. Bueno, The Holidays. Hombre, ja bakitzu Heidi fanzala, handietara bere aman bila, ze atxorak itxartu eruet esan. Una buena peninutan. Hori zan Marco Sar, zela zan? Hori zan Marco. Marco Sar, que se marchó para no volver, el tren de la mañana llega ya sin Bere él. ama junsana. Hori da Laura Pausini. Marco se ha marchado para no volver. Mesedez, laga bakia. Kostaxakola 8 urte The Holiday elegikia. Bueno, The Holiday, kontatzen da bela historia, zela ditzen dien aktoriak, Cameron Diaz, Kate Winslet, Jack Black eta Jude Law. Jo, baina beren personajeak nene honetan txomi. Pepin, Boom, Mari, bueno, Lucy. bisek daukela arazo baturen bizitza personalian, eta orduan erabakitzen da... Baina ze arazo mota da. Arazo pupu. Edo pupu, baina bai. Bueno, bai, orduan Pupo. erabakitzen dabe, etxe saldatzia, eta orduan gabonak pasatzera jutia, bat etxe batera eta bestea bestera. Baina ez da etxe, ez da uzonduan. Claro, bat doi Ameriketatik Inglaterra... Londres y yo California, bai. Inglaterra da, baizakizutik Irlanda neukan. Eta bestia, hori Kaliforniara joten da, Kaliforniara. Zeintzuk aldatzea, mutiak eneskak. A ver, es que ez dut zuela gaten. Claro, baina es que- Ingalderak, noi erantzuten. Bale ya, Nera askerengo podcasta da. Ba, alaxe da. venga. Bi neskak aldatzen die, Kate Winslet eta Cameron Diaz aldatzen die etxez. Bat da idazlia, bueno, kasetarixa, eta bestia da, produktora bat edo... Teaserra, trailerak egiten dago, Trailerra monta egiten dien. Bai. Editore bada. Bai. Bai, hola, orduan aldatzen die etxez, batek kriston dirupillo bat dauka da kriston manzino, eta bestiak daukalako gizurretako Etxe bat. etxetxo Hori ointxe kontokot parte hori. Ez que, da gainera ez zatozu, niri gazetxu ezten da askotan... Zela cottage edo, zela Cottage, bai. Bai, cottage, bai. Baina... Baina, Bakitu zeinan horren historia, Jude Law kontau da bazte hontan. Ez? Munduanak dako, bada, etxia da, dain poli, jain kuki, hain Bai. dana hori, bazen da, ba, etxe hori ez da existien. Kanpotik dana marrastuta dago, kanpotik dana fatxadia da, eta ni etxera sartzen izen bakoitzean pelikula horretan, Los Angeleseko estudio baten hau. bueno, Bai, orduan Orduan, karo, apurtu dau, askon etxe idealizagoan ametz hori. Bueno, eta horren Bea, itxoin bakatu, eta hori da, horrekin kontan hau beti, ze da, honeipe baita, Ni nabil konturaketan zedabilen pasaien, barkatu. Friendsen behar gertatzen da, dana dia, 1000 euristak kurte batzuk eta bizidia, apartamentu txar batzutan, dorratik ez hau, grazia jostena da, ez dauka diruik. Cottage hori, zenba 1000 euro balixoko zauen gaur egun? Euskalo. Ez que pobre, hija, pobre. Pobriak ez dia, Ez, neske bentsat, bestia, bueno. Cameron Diaz en personajia, Cameron Diazena ez, obviamente. Eta bestia be, ez da. Bai, mira, berak esan dau, bata da, ez dakizeta bestia, ez da zu guapa. Baina, da Cottage, bada kasetari Ba, kasetari bat. bada. bueno, baina kasete isak forrotu zauze, Bai. Txomin zuber, sobre todo. Ikusi bere zapatiak. Jarraituko... Ja, eta galtzerdi horrek, que dicen... Eta hor gertatzen da, ba, Cameron Diazek ezautzen da... Galtzerdiako zuzetarra dia, Ni txomin. jarraitzuko nerea kontatzen zer, hemen ematen dau... Kusineriak dia poke. Bello zela integrau dozu. Ikusi, ramen batzuk nire galtzerdiak. Jo, nerea naiz una sosa eta gerriz batzu die, osea... Neria paita. Ikusi hori. Bueno, orduan, Cameron Diazek ezautzen dau mutil bat, eta maite mindutzen da, eta Kate Winsletek ezautzen dau, Hollywoodeko zeda, gidoilarixa edo... Ez da musiki, ez da biken. Bueno, bai, zinema munduan, bai. Beste bat, eta bueno, baite mundu ba, baitxa. Eta orduan, that's the movie. Eta hori aukeratu. My friends. Bueno, ba oso. Bueno, baina gauzari xe da. Neteko,
Da pelikula amable horretan. Bueno, hori da baina... entrañablea. Nei, es que fallin dos Jack Black. Ja, que lo nik- siento, fallabin dos Jack Black. Berriz ikusiako nuke, astontan enela ikustea, ez dut topau bez, plataformetan. Ez que holako pelikulak... Baina de Holiday on bida plataforma baten Seguro. derrigor egon bida. Esango dut, beste gauza Estudixo handi batena da, orduan. Ez, baina uste ez dutela topau, Bueno, botako da Divinity momentu. Eta batean gero, abestian. serendipiti nahi neman beba ikustea, eta serendipiti bezeuan, baina baitxa gabonetan pasatzen delako, azte delako. Ja, baina, karo. Pasatzen da serendepitin 2 minutu. Lehenengo, baina horazten da, euren historizia. Ja, baina ez da gabonetakoa, ez que hori... Ja, baina serendipiti, hostia, ese, A ver, Serendipiti ez. Serendipiti txarra da. Serendipitik Nik dako... serendipitikin nekarri jendot. Oh, zein egin diau zinan. nik daukatatuta serendipiti hemen, Nun? Hemen daukat serendipiti. Pelotas. Pelotetan? Me goixan. Ah, bai? Bai, ez pelikula gaitxik, obviamente, baina Ja, bai, bai, bai. erazmu sentatu nuen. Ni baz peli batzuk ikusi bezain pronto, ne arrazten azenak. Baina dare pelikula batzuk ezin diela ikusi, oza, ez dara, ez bale madre txominen etxean deu bedien. Eskerrik asko, ez que hori da. Ni nabil ere bunkerra nabil Egitea da, ez dara, saiatzen za, eta ontsa segertauko da. Netflixek erosten bada Warner eta segertauko horrekin, ba. Eta HBO eta bere katalogo dana, eta nietako kerna da. Netflixek erosten bada gozta, HBO jarraitzuko dela plataforma moduan, eta... Bai. Baina azkerian jabiak berdinak dira, baita. Bai. Ba, claro, ba, beti izango da, baingo da gau dana. Bai, azkenian. Eta nietako putadia da, zinemetan ze gertauko da. Ze, claro, askotan gertatzen da, igual zoiat, zinema honera, kriston pelikula bat ikustera, ba, pentsau, Caza de Brujas, eta horrengo aztian daukatzu Amazon Primen. Ba, igual zoiat ikustera, nahiz da zora garriz izan pelikulia. Bai. Barkatu, baina urrezko globoetarako izendapen badako Juliak, Postenga izugarri bera gaitxik. Ba, Demi Murrekin postu zinan. Bai, claro, bai. Baina Demi Murrekin dano postu ginen, baita zupe. Itxoine, komparako zu itzen deben papela Demi Murrek de substantzenen, edo... Kontra, Julia Robertsek egin da aktriz, moan askoz papelobia, baina pelikulia da txarraua. De Substance, pelikulia beha da oso ona, baina Demi Murrek egin dau, Demi Murrek. Ez nagoa doz, Bueno, hori da podcasta, ez? Urtia maitzen gabiz, ja iragarri oso podcasta bukatzen gabitzela. Aurtengoz, bai. Neretako garrantzitsua da, urte honetan ziar, bueno, ba, markadozkoen pelikula batzuk, edo aipatzeko momentua badala. Baina aipatu ingo ditugu. Hola, aipatu. Bueno, inala gutxi Forke Sarizak izan zian, eta Forke Sari horreitan, neretako apurtxo bat ahaztuta gelditu dela, eta askotan gertatzakun kontu bada, Carla Simoni be, ez Forke Sarizak. Baizik eta pelikula batzuk urte hasien estrenatzen dianian, eta hor Berlinek daukan tiroi hori be hor ikusitzen da, eta batzutan Berlinera doiatzen pelikulak gero ahaztuta gelditzen dira. Carla Simoni gertu jako, eta guri be gertu jako sorda pelikuliak. Jontxen barkatu, auto omenaldi bat ingo du. Sorda! Zeri pelikulari komentaune ben. Bai. Eta belarri gain notzun diar. Bai. Nik ondi ez dut ikusi sorda pelikulia. Eta ikusteko gogoa daukat. Bada, esperientzia bada, eta ulertitzuzu gauza asko. Eta pelikulak badauka trasfondo bat, esatezula, Eta gainera momentu batian. Dau momentu bat, eta guztot berdina buruz gabitzela. Ikuslia, ja etzare ikusle bat. Baizik eta horren, barkatu lezatia, gorre ezatian arazo horren parteza, eta gauza asko esatezu, ostras. Eta eroz momentu batzunetako dialogo gogorrenetako bat da, bi protagonistak euren artean diskututen da bitzela, eta aitak ama izateotzanean, zu gorra za, baina eta ni ez, bazakitzun ni ez nitzala gorra, eta gure alabia ez da gorra, sentiuten dot. Eta momentu hortan gero torreko dian gauza asko, urte betetze festa horretan, eta beste toki momentuz gertatzen gauza asko, ulertu jendia. Uste dot, Berlinin estrena uzan, hori ustot uste, hori dola da, baina uste dot, Goiatan, Ferozetan, momentu askotan ahaztuta gedituko dan pelikula reitxoko bada, eta Donostiak daukan, eta Malagak, gutxio, baina bueno, Donostiak daukan tiroi hori, askotan urte bukaera begira, asko zindartxo iristen diala Los Domingos, Mas Palomas, beste batzuk, Padre no hay más que... ez hori ez. 3. O 5. 3. 5. 6 gutxienez. Hortxe, haitxa digo. Ez gainera, oin, barkatu, baina telesaila prestatu dagoia, En fin. Bueno. Santiago Segura Factory hori bai dala bilurra. Hori bai dala Halloween. Zu sorda. Nire txanda oin. Txikostasunari. Ni binartian egoneiz zalantzan. Bat! Mas Palomas, ez dakizer, bakizer, de los domingos horreidanak horreuzen. Eta go naiz.
edo de brutalist, Baina eske esan dut bat, eta izango dituzu. edo gero benetan defendiukotena. Edo Venga. benetan goraipatukotena mundu danan kontra jarteko arriskutanari aurre inaiz. Caza de brujas. Ez. Formula 1, F1. Nik ez dut ikusi. Da- Baina lankide batek, Da- ikusi zeban, berak esan zebalako eta esan zeban. Segaitxi Badakizu hasieran esan denean formula, etorri jatela burura. Abierta. Formula abierta. Horri zesan, honek Más te quiero más. Bueno, Beitu, gaur leban komenta askoz geixau, Operación Triunfoko finala. porque Baina zu bakarrik ikusi duzu. Askoz geixau. Bueno, Cristina. itxi, F bat. Bueno, Brad Pitt, hori, eta, a ber, pelikula ona da ausnartzera baten zau ez dakiz zer? Ez. Baina da pelikula bat zinemako esperientzia bere eunian mantentzen dauena zinemakoa? Bai. Dako ritmoa dako, irudixa dako, historixa dako, tramia dako. César, José Luis Moreno. Tiene ritmo, tiene garra. Eta honek itxo. Sara Montiel. Eta aparte bere bai, osea, bueno, Eta hori, eta dako Brad Pitt, bai ja. Baina, bueno, hori ez da Ahí importantea, está. ez da. Eta takillazoa... Eta Javier Bardem. Eta Javier Bardem. Eta takillazoa, eta bihar diaolakoak, zebestela, zinia, zine moduan desagertzen fango da. oh! Banik, san, un poco de... Mamá, quiero ser artista. Venga. Oia, Concha Velasco, esto zautzen. Berbetan, zuek bebai, nire urteko pelikula, geixo gustau jatena, izan da igual los domingos. Baina nola aurreko podcastean komentako ginoan, komentakot beste pelikula Zer moduz dau zure kurrikuluma eta monja sartzeko? Hor nabil. Hor zabitz. bastante, osea, ja zuekin hemen podcast bat itxen, zeru irabazitxakotela, seguro. Bai, guga zure zilizioa. Baina, nekana, zibiza, Gainera, belaunikatzen zaren une horrei kometo Nago oso aukeratzen. espiritual ikusten duzu, ez dakizan da, baina bueno. Inbio dela. Nago oso espiritual, ez duzu ikusten duzu moduan, los domingos, aro berria... New era. New era. New Hori da, age. bai. Dieraztur da. Dieraztu. Bi, bai, hori da zugurosuna. Bat zuri dieraztun jartzia. Baina, Ez hor. Bueno... Bueno, eta orduan, komenta bioten beste pelikula bat hori. Hori da zin ja. Claro, es que komenta bioten pelikula bat da, ontsen estreno dan pelikula bat, dala Sentimental Value. Ez dala izan urteko igual... Bi ordu barru ikustea familia izena, osake bukatu aldou. Ah, bai? Bai. Ba, bai neukan espektatiba altua pelikula honekin, eta bete ditxu. Zinema honek pelikula. ikusi nuen? Ez. Ah, Ez nean ikusi zinema honen. Gazteizen ikusi nean. Baina asko gustau jat, bueno, kontatzen dau bi aiztan eta itxamaten arteko relazioa, zela ba, ama hiltzen da, Spoiler- eta, bueno, spoilerrik gurasoak ez, banan dutxen die, aitxa da zine zuzendari bat, jun itxen da etxetik, ama hil itxen da, orduan aitxa buelta itxen da, eta, bueno, euren arteko harremanak, zelakoak dien, eta aitxak itxen da, gidoi bat, bere bizitzean ingurukua, eta orduan, bere alaba aktoria dan, bere alaba horrei, nahi dotzan ematia papel bat, aktore protagonistan papel hori. Pelikulia niretzat oso politxa da, euren arteko harremanak kontatzen da bena bai, bukaeria da... Ez kontau, mesedez. da, putxoak Kontau los ese- destellos, ez? Los de este, es... Bai, ez da. Ez dakit, los destellos... Ez. Bueno, gainera es que kontadozun gauza batzukin, ba... Ez. Ez, vale. Ez da, da bat ez be, euren arteko harremana, eta bueno, Eta hori da zure urteko pelikularik onena? los domingos esan dut, baina nola baina- komenta ginen horreko Osea, podcastan, aprobetxa baina- duzu azkenengo bi pelikula ikusi duzuna komentaiteko, ez da? Bai, baina gaurko saioa. egia da urte zuen zier igual bai dala, pelikula hau be bai asko gustau gat. Aktoria gustatzen gat pilo bat, dala... Skarsgård. Eh? Skarsgård, dakola Zela milioi de- bat seme. Bai, zela ditzen da. Alexander. Eta danak- Estelar, hau da Estelar. Eta danak- Eta gero dau Alexander... Baina danak- Ez noa nahi... Ez noa nahi... Renate, ez dakiz zer. Hori, Renate, Reins B. Da, Oskarretarako baita ondo Jo, bazke berek, initxuan pelikulak, hau da... La peor persona del... La peor persona del mundo, nala gutxik kusina, la bigarren aliz, niri pila guztagat pelikula hori. Eta dago, beste aktore mutilotekin askotan itxen da bela pelikulak batera. Eta ez dakit gustatzen tipa honek zela aktuatzen da ben. Eta? Eta ja, azkenengo ja bukatzen fan bidulako. Bai. Ze pelikula hori ikusten fan bidot. Txaskarri otxoa, lehen Jack Black aipatu du. Bai. Ikusi duzu bideo bat Kung Fu Panda. interneten Elle Fanning dauela Sentimental Value-un Bai, dago. zein jan bere crasha. Ez. Jack Black? Jack Black. Ikusi hori, porque da Dakota Fanning eta Elle Fanning, bi aizpak, noiz dago Baina- zaten hori. oinala hilabete, Baina, Berak dala bere... bere listan dauela, hau da, berak Ah, bai? bere senarrakin dakolain ja paktu bat, hori ez, Bai, zela dia- paktu hori dela, paktu hori, zeinekin diago alzara inori La- kontuak eskatu bari, bai, Jack Black da, bere top 1. Ah, bai? Bai.
Bueno, Bai, Manol, horrek esperientzia mutun dozku beste da noiri. ba, gomendatzen dut ikustea pelikulia, zuguk ikusiko duzula. Eta, bueno, urte bukatzeko, ba... Ni gauza bat esan bihotzuet. Ze gaur hitz egin dau... Baina, jo ez du bukatu. Ez du bukatu? Ez gauza bat, bai, joan direnak, eukiko pego guan, Oskarrak ikin dabe mugan. Ez que, jo, nik tresten hau. Beti. Ez, joder. Baina, esango dut, baina gure sinema garai, osea, nekanenak igual ezain beste, eta ja ze iso, Egia da, Baina Robert Redford, Jim Hackman, Diane Keaton, Lynch, David Lynch, Rob Reiner, eta zela, Rob Reiner hor. Bai, hor dago. Ba, ondio, bezaten dabe bere semi izan dala. Bai, Eta bai. gisa janebela, eske, karo. Se, hori ez dut ikusi, se. Bai. Ez que ez dut ikusiko. Ez, baina hori. Eta bera pestaia. Se begisa jan zabala? Bera itxan Genial. begisa? Hombre, Bueno, es que edo ez amanak. zabala oso ondo, Ez. Ja, baina Gero gauza... bizitzen, gero txera, gero Bueno, vuelta. pues, pues honei danak, eta gero Sobio Poncela, Veronika Etxegi, Marisa Paredes, angurot. Bai. Diaia gertuko jentia, ez? Gertuko, Bueno. o gure bizitza, esperientzia cinematografikoko jentia. Ni horretako batzukin kafetxoa hartu dut. Ez du ezako zeinekin, claro. Barkatu, baina lehen ez du jate esatea, daukatela gogoa ikusteko gabonetako pelikula bat, ez baina igual izen burua daukala Amarga Navidad, Almodóvarrena, estrena dela trailerra eta otxaien estrena. Ez, martxuan. Martxuan. Martxuan, spoiler, Kanesek zure jatorrizko herrialdian, zinemaldi, Kaneseko zinemaldian aurretik, hilabete lehen hau, izteotzu estrenatzen. Orduan, datei begira, Bueno, Blankoien botella, Maiatzaz. Malibu. Bai. Pina. dakizu moduan, Almodóvarren oso fana naiz, eta orduan, Bai. desietzen nago pelikula ikusteko. Oso ondo. Amarga eta Navidad. Programa hau oso ondo identifikau dagoena. A ber, segura zeben esan zuko. Nik esango dena, gaur, hainbat aditzen esan du gaurkoa dala geure azkenengo podcasta, baina, karo, ni hasinaz behitzen, urren urtera begira, ze pelikula tzar ditugun, Nolan bueltan dator, Villeneuve bueltan dator, Spielberg bueltan dator, Nekane aurpegi hori. Eski nahi zape... Egon de independiente bat, despuntoko dauena, injauelako drama afgano bat, bi lesbianen inguruan. Que gaur ditxu ez da snob, Es que guisada, Ai, behikus gurabozu ez da lesbianak. Takillatuak eske hola dienak de acción eta ez da eja gustatzen. Baina ez da de acción, askotan Bueno. trasfondo bada batzian. Gurabozu pelikula ez da afganu, Hannah Ez da McBalbafena da. lesbiana. Lesbiana es mira, Hannah Montana. Hannah Montana es Hannah McBalbafena auto dala. Sí? Buda explotó por vergüenza. Bauxe. Nik uste dut gutxienez hiru horrengatik, etorreko dianak, dakau la Odisea, La Odisea. Dune hiru Mesias dituko da. La bola negra, osela da. Bai, la bola Bez, negra. ja horrekin postu daun eskaia. Urrian. Ba, a ber, nik dakot gogoa ikusteko zelako izango Bai, dan, horren Javier Ambrosi promozionala. eta Javier Calvo Hombre. bakoitza bere aldetik Hombre. jako pelikulia. Oindala, hasta hontan ja urten di argazkiak batera pasiatzen Madridetik. Osa, que se harremana bentetona daukela maten dau. Bueno. Aurrekuan, aireportuan, Barajasen hartu zuen Ai, Calvo, ai, eta esatzenian. Genezikin, Eta Ah, bestia. vaya, Ambrosi es una de las personas más importantes de mi vida, de momento. Bueno, pues es que es verdad. Baina ezin dezu esan, de momento hori soberazion. Bueno, da reala. De momento sí. De momento zuek nire laguna esate. Mendik urte azutara, bastakit. Ikusiko. Ez? Bizibida presentian. Ez dakik segertaukoan etorkizunean. Bueno, nik atzera begirakoak asko gustatzen jata, eta esan beharra daukat, zinera joatien esperientzia asko betu daura, zeuekin konpartitzeko aukera eukitziak. Egisa da, eski egisa da, nire bai, Zela da hori. Ikindu zuena.